Egunon, ETB-ko ikusentzuleok. Garizumako bigarren igandean, antzaldatzearen evangelioa irakurriko dugu. Pasarte horretan, Pedrok garrantzia handia du. Gonbidapen argia dugu Jesusi atxikirik bizi gaitezen, haren aintza gogo biziz bilatuz, zorion betea eskura dezagun. Lagunok, jarraian, Pedroren ondorengoaz arituko gara. Gaur 9 urte direla, Jorge Mario Bergoglio Erromako gotzain aukeratu zuten. Harrez gero, Frantzisko dugu Elizaren aita santua. Berritasunak ziren alde askotatik orduan. Mundu zabaleko kristauentzat ez ezaguna zen Bergoglio kardinala. Konkablearen bigarren eguneko arratzaldean ordea, argi eta garbi gelditu zen kardinalen asmoa. Giro berri posgarria nabari zen kristau elkarte guztietan. Aurpegi berria, italiar jatorrikoa, jesuita, Argentinako gazteleraz aritzen zena, jaskeraz sotana zuria eta zapata beltzarruntak. Eta lehenagurra bonazera, gabon esan eta aurrera. Ondorengo hilabetetan eginalak egin ziren Frantzisko aita santua ondo ezagutzeko. Eliz giroetan saiatu ziren klasifikatzen, baina lan zaila, egiazko Eliz hartzain baten aurrean aurkitzen garelako. Elizaren buruak, kristau elkarteen egoera konplexuak kudeatzen ditu. Elizen artean badira txikiak, eta handiak, zaharrak eta berriagoak, estualdian direnak eta eroso samar bizi direnak. Oso da plurala Eliza katolikoa. Fededunok begirunez beterik hartzen dugu Frantzisko jakinik aita santua Pedroren ondorengo bezala Kristoren bikarioa dela. Talentasuna du Eliza osoan, fede batasunaren eta elkartasunaren ageriko oinarria delako. Eliza unibertsalaren ona bilatzeko eta kristau guztien hartzain eta irakasle izateko aita santuari ahalmen gorena eta unibertsala aitortzen zaio. Denok, haren alde egiten dugu otoitz, jainkoaren naia leialtasun guztiz eta askatasun osoz bete dezan. Frantzisko aita santuak, dokumentu ofizialez gain, hilero, otoizlarien sareari aurkezten dizkio bere asmoak eta kezkak. Jakin ere ondo daki, otoitzapalak, jarrera gizakoiak eta errukitzuak pizten dituela giza bihotzetan. Adibide batzuen aipamen laburra egingo dugu jarraian. Frantziskoren pentsamendua eta jarduera oinarri finkoetan sostengatzen direla antzeman dezagun. Adibidez, evangelioa, sinismena, Eliza, etengabeak geri dira aita santuaren adierazpenetan. Fedearen eta karitatearen egiazko testigantza guneak izan daitezen. Horretarako, laikoen prestakuntza espirituala eta erantzunkidetasuna, gazten bokazioak, katekisten ausardia eta sormena bultzatzekoak dira dio. Erdian beti jainkoaren errukia, bioz berritzearen beharra azpimarratuz. Errukia eta karitatea, beste bat behartzuak, nahigabetuak, etorkinak, errefuxiatuak, violentziaren biktimak, kaleko aurrak, bai eta behartutako prostituzioan, menpetasunean edo bakardadian bizi direnak ere, eta ohautzi gabekoak, eta horiek ezin ditu ahaztu. Erlijiosuei eta elizkide guztiei dagokie hauen ondoan izatea esaten digu. Herrien garapenerako garrantzitsuak diren hezkuntza, osasungintza, ekonomia, komunikabideak, giza eskubideak eta gintariak gogoan ditu beti. Bakea, justizia eta dizkidetzea galarazten dituztenak salatzen ditu nola ez, diktadurak, armen salerosketa, gerrak, violentzia, ustelkeria, gutzien guen eskubide murrizketak, heriotza zigorra, naturaz eta elogiaz, arduraturi dago nola ez, eta zientzielariak, legelariak eta sortzaileak elkarrekin lan egitera deitzen ditu, kreazioaren ederra babestu dezaten, bioetika aintzat hartuz. Erlijio ezberdinen artean elkarrizketa eta elkar ulertzeko bideak jorratu ditu eta egiten ditu elkarren alde otoitze ginez eta elkarren ona bilatuz. Jazarpen erlijioso ere salatzen du nola ez. Eta familia, altzor bikaina da, sinismenaren eta giza balioen ikuspuntutik.
Pertsonen eta gizartearen minek familiaren bizitzari eragiten diote. Errukiaren ukendu osasungarria gomendatzen du Frantziskok beti. Familietan maitasun lokarriak begirune handi zaindu ezik, kalte ugari sortzen baita. Lan zailak Frantziskorenak, informazio asko, harreman zabalak, jendaurreko presentzia etengabea, urteetan aurrera eta gainera batzuk eliza apurtzea leporatzen diote. Baina aita santuaren eginkizun zailena ordea, erantzukizun handietarako pertsona egokiak izendatzea da. Elizan, izendapen bakoitzean mundu oso bat dago jokoan. Apaiz, gotzan, erlijioso edo kardinala izan, tokiz edo arduraz aldaketan asmatzea ez da erraza. Aurrekoaren lana ondo ezagutu eta gero pazientziaz eta leialtasunez jokatu beharra dago aurrera egitekotan. Bestela, nahasmena dator. Irakaspenak ederrak izan arren, egintzetara pasatu beharrekoak dira. Bestela, alferrikakoak lirateke. Erabakiak hartzeko moduak dira garrantzitsuak leku guztietan. Lagunok, Garizumako giroan jarraituko dugu. Frantziskoren aita santutzako 9. urterna aipatu ondoren, jaunaren paskoaldira goaz, bioz garbiz eta itxurekariari gabe. Frantziskoren dokumentu asko otoitz eder batekin bukatzen dira. Horregatik, gure otoiz beroak lagun diezaiola aita santuari bere eginkizun berezia burutzen, espirituaren argitan. Besterik gabe, ETV-ko ikusentzuleok, igande ona izan. Hurrengo txandar arte, agur.